Legeiko 2 urteen balorazioa. Legealdi honetako ekuatorea iragaten ari garen honetan, EH Bilduk egin denaren eta egin zitekeenaren arteko konparaketa xume batekin aurkezten dizkizue bere ondorioak. 40 boto zerbait bat dira, aldea da, baina emandako boto baliodunak 2957 direnean, 40 boto uskeria da. Hori alda oposizioa isilarazteko aldea. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, udal gobernua eta oposizioa elkarlanean jardungo ziren lanean. Guk bai dakigu bi lagunen lana batena gehi bestarena baino askoz gehiago eta emankorragoa dela. Baldin eta elkarren artean egiten bada. Eta hori praktikatu egiten dugu agintean gauden organuetan. Ataungo udalean, Ordiziakoan, Legorretakoan, Idiazabalgoan. Elkarlan hitza ezen gure hiztegitik desagertuko. Lotsaren lotsaz, bakarren batek alde batera utzi behar izan duen bezala. Ez genion bileratara sarrerarik ukatuko oposizioko ordezkari bati. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, Covidak berdin erasoko gintuen segurazki. Naiz eta gure pentsaerako alderdi politikoak mundu osoan gaientzen badira, horretan ere hobekuntza sumatuko dugun. Baina utz dezagun horrela. Covidak berdin erasoko gintuen. Emango genion erantzuna ordea, eraginkorragoa izango zen. Establezimenduak itxi beharrean gertatu ziren merkatari eta ostalariek zerga bidez aringarriak jasoko zituzten. Baina baita laguntza zuzenak ere. Eta ez zuten kalean protestaka ibili beharrik izango. Pertsona kalteberenek ondo-ondoan izango gintuzten, geu eta gurekin elkarlanean ariko ziren herritar voluntarioak. Zaharrek, langabeek, etorkinek, prekarietatea jasaten dutenek. Prebentzio eta jarraipen batzordea ez genuen bertan behera utziko kide bat herritarrak informatzen ari zelako. Horretaz poztu egingo ginen. Erabakiak hartzea bezain garrantzitsua baita, haien berri ematea. Kultura arloko eragilek eman ezin izan dituzten ikuskariengatik galdu dituzten sarreren ordezkoak jasoko zituzten. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, kanpandegiko eta Merkadona atariko milioiak Lazkaomendirako oinezkoen bidea eraikitzera, hango beserritako urzikinak herriko estolderia sarera ekartzera, komunikazioak hobetzera eta abarrera bideratuko genituzken. Herri industriala izaten jarraitu nahi dugu, baina dagoen baino eskari gehiago gabe. Berdea hormigoiz eta asfaltoz ez genukeen estaliko. Merkadonari berriz, ez genion alfombra gorrerik jarriko, ez baita bateragarria Goierrin daukagun merkataritza sarearekin. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, udal eraikinen energia beharrak asetzeko plaka fotovoltaikoak ugalduak izango ziren, eta argindar fakturetan honezkero 125 aurreztuko genuen Lazkaotarrok. Era berean, energia komunitateak sortzean hasiak izango ziren herriko auzoetan, eta familiek ere argindarraren faktura 125 arintzea lortuko zuten. Bide batez, Lazkao atmosferara asko CO2 tona gutxiago isurtzen ariko zen. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, berdintasun plana emaitzak ematen hasia izango zen Lazkaon. Izan ere, legealdiaren hasieratik bertatik jarriko genuen martxan plangintza eta haren garapena. Luzamendutan ibili gabe, geroko utzi gabe. Eta aurrekontuetan, gaur eguneko lausosak izan ordez, munta handiagoko kopurua bideratuko genuen zeregin honetara. Generoen arteko berdintasuna, EH Bildurentzat lehentasunezko gaia da, justiziazko gaia delako. Euskararekin, zaintzarekin, ingurumenarekin eta abarrekin batera. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, duketxeak ez zuen Lazkaon negozioa jartzeko aukerarik izango. Ari gara hori eragozten saiatzen, alegazio bidez eta. Ikusi dugu ordea, gobernu taldekoek zer dinamika jarraitzen duten. Konsensua txalotu, baina alperra pasa. 7 eta 6 alper astuna. Guk buru belarri lan horretan jarraituko dugu, zentzu ona nagusiarazten. Ondare historikoa negozio iturri bihurtu ez dadin. 40 boto gehiago jaso izan bagenitu, Lazkaon landa eremuaren diagnostiko zehatza egina izango genuen. Jakingo genuen zein diren gure herriak eremu horretan dituen aukerak, zenbat lur, zein ezaugarritakoak, zertarako egokiak. Era berean diagnostiko horrek jasoak izango zituen eremu horretan bizi diren lazkaotarrek,
zer asmo dituzten etorkizunerako eta zer behar dituzten asmo horiek gauzatu ahal izateko. Baserritarren lanbideak behar luken izen ona eta baldintza duinak eskuratzeko ahaleginak egingo genituen. Beraz, zarata egiten nahi gaituzte, garrasika adierazten hau bidegabekeria itzela dela, eta herri honek zerbait hobea merezi duela. Eta zaratarik egiten ez dugulako, eurek aurrea hartu eta zarata ateratzen hastea bururatu zaie. Horrela piztuko gaituztelakoan. Bada ez dugu tonurik altxatuko. Guk, soseguz, proposamen egingarriak eta herritar guztiontzat gustagarriak egiten jarraituko dugu. Eta ez da ezin dugulako, badakigu oio egiten. Ez da arrazoirik ez dugulako, arrazoiak asko eta pisuzkoak dira. Zaratarik egiten ez badugu, herritarrokiko begiruneagatik da. Zuek ez dituzue zarata, istiluak, oiuak eta arrabotsa merezi. Zuek arazoentzako konponbideak eta proposamen berritzaileak behar dituzue. Zuek EH Bildu behar duzue.